Bazegoen udalerrian ekimen batzuk toponimiarekin lotuta, eta ibilbide batzuk egiten zituen. Kontuan hartu behar dugu, hemen bazegoen Bizarra lepoan alde batetik, egitura, elkarten egitura bazegoen, eta nahiko agenda betea izaten zuten. Kontua da, momentu batean ikusi zela, nahiko pobrea zela, bakarrik toponimia dagokion ibilbidea egitea. Bistan zegoen, jendea pasatzen zen Andramariko elizatik edo baserri batetik, eta ez da komentariorik bat ere, bakarrik komentatzen zen toponimiari dagokion kontuak. Hobe zela ibilbide beteagoa izatea, eta proposatu zen egizuri, eta gero Lander Solozabalek antolatu zuen elementu guztiak hor egoteko, ezta? Ni biologa izan da, orduan naturari buruzko gauzak prestatu nituen. Gero Armando historialaria da, eta historiari buruzko gauzak berak egin zituen, eta gero Josu izenekin eta toponimiari buruz asko daki eta ikertzen ari da, eta horregatik bera hori prestatu zituen. Ibilbideak, berez, guk ez den espero hain arrakastatsuak izatea eta halako segide aukitzea, hainbeste urtetan eta irautea. Eta uste dut, horratzean arrazoi ezberdinak egon daitezkeela. Eta batetik izan zen, berez, lanketa bat egon zen, lanketa zehatza eta anitza, ez da, alderdi ondarearen aldetik, geologia eta biologiaren aldetik, eta gero alderdi etnografiko historikotik, eta gero toponimikotik. Jenteari gustatzen zaizkio olako diskursoak, baina diskurso anitzak. Batzuei toponimia gustatzen zaie, eta historia gustatzen zaie, baina ez bakarrik hori. Gustatzen zaie ateak, leihoak zabaltzea, eta aukera diferenteak eukitzea. Eta uste dut arrakastaren arrazoietako bat hori izan daitekeela. Oso ondo antolatuta egon zen, eta partaideen artean oso giro ona montatu zen. Eta ikusten duzu oraindik balioa duena eta informazio oso ona dela, lan on bat egin zela momentu horretan. Niretzat oso pozik edo ez dakit nola esan, posa handia izan zen, ze oso interesgarria da, ni biologa naiz eta orduan biologiari buruz gauzak gustatzen zait, gehiago hemen, ze abra oso garrantzitsua da, eta orduan aukera oso ona izan zen niretzat horri buruz hitz egiteko edo zabaltzeko. Batez ere gazteentzat, ze gazteek ez dakite asko, eta orduan horri buruz esan nahi dut. Orduan besteko gero itsasoa eta maitu behar dugu, eta ezagutzen badugu maite izango dugu. Eta horregatik aukera oso ona izan da, gainera euskeraz, bakarrik, ni euskal berria naiz, eta justo orain ikasi nuen euskera, eta orduan aukera ona. Gaur egungo gazteek interes asko dauzkate, baina batzutan ez dut ezagutzen herrian zer daukaten. Atzerriagoa zenean, Frantzia alderagoa zenean, Parisera edo Erromara, hangoak ezagutzen ditugu, hango elizak eta hango ondare ezagutzen dugu, baina hemen etxekoa, naiz eta batzutan xumeago izango ere ondarea, bada pixka bat kokatu behar gara non bizi garen eta ze diskurso, paisaiaren azalpena, baserri auzoa oso ezaguna da, Andramari edo Getxo edo alde hori, hor ere itsasotik edo urrunago egonda, pixka bat baserritar giro hori, eta hor ere dauz azalpen asko oso interesanteak izan daitezkeenak gazteentzako. Orain nik jarraitzen dute lotuta modu batean berbalaguna naiz aspaldi gainera, nik uste dut sardinetariko bat izango naiz, nik beti esaten du lan gitxi dela berbalaguna izatea eta errendimendu handia gainera. Eta beti, adi zaude ikusteko zer ekimenak egiten diren eta nola parte hartu genuen aportatzeko gure lantxoa edo zerbait beharrezkoa da, ezta? Gaur egun, momentu honetan, hezkuntzan nago eta euskararekin lan egiten ari naiz, baina egizun taldean, berbalagunen taldean ere jarraitzen dut. Ja ez dakit zenbat urte nanamat, ez dakit, ia 8 edo ez dakit, eta hor jarraitzen dut eta oso pozik, ja berbalagunak benetako lagunak gara eta orduan oso polita da. Eta hori euskara, aretan batez ere zini aretako naz, entzutea oso garrantzitsua da.
nik getxon bizita, holako etnografia eta historia eta gustatzen zait, bereziki euskera. Orduan, Bizarra Lepoan euskara elkartetik askotan mojotzen dut edo elkarlanean aritzen gara, eta ni modu voluntarioan San Juan bideoa egin genuen, etnografia pixka bat ze garrantzi daukan gure herrian, egun horrek, hori bat, eta gero ibilbide toponimiko berriak edo antolatzen ari gara, pixka bat euskera zerbitzutik, edo uste dut aukera asko dauzela aurrera begira gauza asko, kulturaren alde egiteko. Udalak jarraitzen du euskeraren aldeko autu hori egiten, saitzen du euskera zerbitzutik, eta udalak jarraitzen du norabide berean, toponimia lanak egin da dauz, ikerketa zientifikoak eta egin da dauz, baina batzutan hori ez da gizarteratzen behar bezala, eta uste dut proiektu honek aukera ematen duela ibilbide gehiago antolatzeko, uste dut hori daukala buruan udalak, eta gure kultura zabaltzen, gazteentzako eta pixka bat, eta importantea da, ibilbide hauek egokitu genituela gaztei begira, helduei begira eta bat diskurso ezberdinak, apur bat interesa pizteko, eta produktua euskeratik eta euskeraz. Antolatzea ere uste dut dela balio gehigarri bat, eta jartzen duela euskera gure erdigunean, gure herrian. Nik azpimarratuko nuke ze garrantzitsua diren elementu txikiak, batzutan ekimen txikiak gero inpaktu handia dituzte, eta hau da adibide bat,